Asko dira Gabonen inguruan ekintzak antolatzen dituzten elkarteak eta konturatzerako data hauek hemen ditugunez, gaurkoan Irungo Atsegina elkartera hurbildu gara, baien jarduna egun hauetan zein den hobeto ezagutzeko. Eta horretarako gurekin, Jesus Rubio presidentea dugu gurekin, eta baita Eneko Kalu ere bera delako Gabonen inguruan antolatzen diren ekintza hauen guztien antolatzaileetako bat. Beraz, lehenik eta behin bikote pixka bat elkarrizketarekin hartzeko, konta iguzue, Irungo Atsegina urte luzeak daramatzazue Gabonen bueltan ekintzak antolatzen, ezta? Bai, hasieratik elkartea 1922an sortu zen, eta sortu zen hori ospitalean egon ziren umezurtzak zaintzeko. Beraz, handik dator egiten dugun guztia. Normalean, hori San Marcosen egunean opilak eramaten ditugu, eta errege egunetan opariak oain erroskoak eramaten ditugu. Beraz, hasieratik. Horixe da, gauza asko dira, urtearen amaieran egiten direnak normalean, baina zuek elkartean noiz hasten zarete antolaketa lanekin. Imaginatzen dut, hilabeteekin egiten duzuen lana dela, ezta? Bai, baina gutxi gora bera hori guztia urteroan egiten dugunez, erdi prestatuta daukagu. Normalean hasten gea horrekin, azaroan edo, eta gero hori, baina gauza asko ezagunak dienez, normal moduan egiten dugu, ez dugu zer berezerik egiten. Hori da, ikusten dugu urtera antolatzen dituzuen ekintzak beretsuak direla, gero aipatuko ditugu zehatz-mehatz zeintzuk diren, baina esan dezakegu arrakastatsuak direla, ez? Jendeari asko gustatzen zaizkiola eta beraz gogoz espero dituela, ez da? Bai, mundu guztia badaki fetxa hauetan zer gertatzen den, zer gertatuko den, aurrak gogoz iristen dira garaia hauetara, orduan, gu ere bai gauzak antolatzerako momentuan gogotxu heltzen diogu gaiari, ez? Orduan, Jesusek esan duen moduan gauzak automatikoki iateatzen zaizkigu, baina pozik egiten dira, bai. Eta konta iguzue, ekintzak zehazten hasteko aipatuko dugu, ekintza horietako bat, adinekoen egoitzetara errege opilak eramatearen ekitaldi hori dela. Konta iguzue pixka nondik datorren ideia hau eta zer den zehatz-mehatz egiten dena? Bale, hori normalean amabitxiek egiten zuten, umezurtzek ez zuten amabitxirik, eta hori zela eta elkarteak sortu zenean erabakizun hori umezurtzen amabitxia izatea. Hori zela eta handik aurrera, sortu zenetik aurrera, urtero, San Marcosen egunean eta errege egunetan, juten zen lehen ospital asilora, hori opariak eramatera. Hori da, eta Gabonetan ere gauza bera egiten duzu, ez? Errege arroskoak edo egoitzetara eramaten dituzue, pixka bat zenbat izaten dira, ze egoitzetara eramaten dira, edo nolakoa da ikusten ez dugun prozesu hau. Bai, hasieran bakarrik Irunen 1922 imaginatuko duzu zenbat egoitza zeuden, bakarra zegoen, baina ordutik hona geroz eta egoitza gehiago dago, eta alere Irungo Atsegina amabitxi izaten jarraituko du Irunen dauden egoitza guztien bertako pertsonena, ez? Orduan aurten gutxi gora batnatuko ditugu 500 errazio, erroskoienak, egoitza guztietara, normalean urtarrilaren 3an, 4an edo banatzen dira, eta gogotxo hartzen ditu, azkenian azukrepuska on bat da eta asko eskertzen dute. Horixe da, gero aipatu behar dugu ere, Gabonen barnean ekintza jendetsu edo esperonetako bat, erregen bagoen iritsiera hori izaten dela. Ekitaldi hau, urtarrilaren 4ean hasten da gutunak emateko ekitaldiarekin. Nolakoa izaten da edo zer egiten duzue bertan? Bai, erregen inguruko kabalgata guztia eta programa guztia udaletxeak antolatzen du, bere lidergorekin, baina esan duzun beduan elkarte asko daude bertan parte hartzen, ez? Irungo Atseginaren erantzukizuna da urtero, errege magoekin kontaktuan jartzea, Irunera etortzeko, eta egiten duten programa guztia sortu izateko. Irungo Atsegina sortu zenetik, erregen dei horren arduradunak izan dira, ez? Diozun modan, urtarrilaren 4ean, erregen laguntzaileak etortzen dira, eta udaletxean egongo dira karta jasotzen, arratsalde guzti izaten da, arratsalde luzea, gogotsu etortzen dira laguntzaileak, eta karta guztia jasotzen dituzte, gero erregei emateko eta erregek irakurri ditzaten. Eta gero bostean izaten da egun berezilena, luzeena baita ere errege magoentzako, baina egun magiko izaten da.
Horixe da, azken finean, erregeak berez, irundarrak agurtzera edo, urtarrilaren bostean iristen dira Irunera, ez du erraza izan behar, errege magoak Irunera ekartzea, pixka bat konta iguzue, kabalgata hori nolakoa izaten da, nola antolatzen duzue edo zein da zuek egiten duzuen prestaketa, eta nolakoa izaten daen egun hori zuentzat. Bueno, Irungo-Atseginak esan dizuan moduan arduratzen da errege magoekin kontaktuan jartzea, bai? Hilabete batzu lehenago, telefonoz deitzen diegu, edo korreo elektronikoz, moduren batean idazten dieguan ekialdera, eta gogotxo erantzuten digute, esan ez Irunen egongo era, urtero moduan, eta urteroko programa berdina egingo dugu, ez? Irungo elkarte asko elkartzen dira, kabalgata antolatzeko, udalaren lidergoarekin, aurreko urteko euriteara izan zelako, baina erregeak trenean iritsi ziren, aurten ez dakigu oraindik estazioa nola egongo da, baina ere inorrez izutzeaz, errege magoak berdin iritsiko dira, beraien kabalgata izango dute, baina horren aurretik, kabalgatan aurretik erregeak bai sarren egoitza guztiak bisitatzen dituzte, bai? Bertan dauden egoiar guztiak agurtzeko, urtero eskertzen dute baita ere erregen presentzia, eta gero kabalgata berezi izaten da, bai? Hor guztiak gertutik ikusten dituztelako, udaletxera iritsi, balkoira igo, bertan diskursoa botatzen dute, eta gero leku konkretu batzuetara joten dira erregaloak banatzera, ez? Baina gero mundu guztia lasai egoteko, ze gau guztia dute, irundar guztientzako opariak banatzeko. Horixe da, aipatu behar dugu ere Gabonetako egunetan zehar, Irungo atseginaren erraldoien konpartsak hainbat irteera egiten dituela, imaginatzen dut ekitaldi hau ere oso esperotakoa dela, batez ere aurren artean, ez da? Bai, berezia dira, irte horren berezia dira, magia berezi bat dagoelako kaleetan, ez? Olentzeroren torrerarekin laguntza eskatu ziguten bere momentuan, eta desfile horretan ere bai parte hartzen dute gure erraldoiek, baserritarre bikotea parte hartzen dute, eta gero erregen kabalgatan parte hartzen dute alkate-alkatesa, turkiarrak eta afrikarrak. Eta konta iguzue, erraldoiak aipatu ditugu, eta kasu honetan proiektu berritzaile bat aipatu behar dugu, urtengo nobedadea edo dena, izan ere, Zebra All Bars dendarekin, denda irundarrarekin, proiektu berri bat sortu duzuelako, duela gutxi iragarri zenuten, hori arropa marka bat sortu duzuela, erraldoien zaletuak direnek, haien arropa eramateko aukera izan dezaten, nola duzue proiektu hau? Arropa marka. Arropa lite osoa ja handila da, ez? Kamisetak eta sudaderak, eskatu ziguten, hori batez ere umentzako arropa, kamisetak eta sudaderak, eta Zebrarekin kontaktuan armatan jarri ginen, eta haiek prestatuko dute ereduak, eta oso politak izango dirakoan gaude. Bai, Gabonetarako iristea espero dugu, errege magoek badakite hori hor dagoela baita ere, baina azken finean da, Irungo atseginako erraldoiak, Irungo erraldoiak ere bai, Irungo aurren eta helduen kamisetetan, sudaderetan, horra gertzia baita ere, ez? Orduan, Zebrakoek badakite zer nolakoa diran erraldoia, ze espiritu duten baita ere, eta horrekin linea oso bat sortzen ari dira Gabonetara iristeko. Eta Gabonetaz hitz egiten ari garela, beti Gabonak elkartzeko momentua izaten dira, zuek elkarte gastronomikoa duzuenez, imaginatzen dut garai honetan ere asko izango direla bertan egiten diren, bai bazkariak, bai afariak, ez? Bai, normalean pilpilan dago bete egoten da, eta Gabon gauan eta egu berrien ez dago tokirik, normalean beteta dago, gauzarrean eta egu berrian berdin, eta errege egunean, leporaino, osea, normalean bola honetan hori beti beteta egoten da. Bai, gure elkarte oso ondila da, 23 mahai ditugu, ia 200 pertsona sartzen dira gure jantokian, eta azkenean bazkide asko gaude baita ere, ez, 900-etik gora. Orduan, jendeari bai denbora askorekin hartzen du lekua, eta 24-en, 25-en, 31-ean, errege egunean, dana bete egiten da normalean. Eta jada elkarrizketarekin amaitzeko konta iguzue, ikusten dugu lanik ez zaizuela falta, urte osoa ematen duzuelako ekitaldiak antolatzen, imaginatzen dut zuek ere jada 2025era begira jarriko zinatela, eta jada zenbait proiektu izango zenituztela buruan, naiz eta oraindikan xehetasun gehiegi ezin eman, ez? Bai, gutxienez proiektu pare bat daukagu patrikan, osea, segurazki bat seguru aterako da, bestea, pentsatu behar dugu zer egingo dugun, baina gutxienez bi kanpora begira egingo dugula.
Azkenean esfortzu egiten dugu urtero zerbait aurrera pauso bat emateko. Bai ego izan dela berkauzak berritzen, bakizu sukaldeak berritu behar dira, mailekin behar dira, pintatu behar dela, etxe guztietan gertatzen den moduan, baina beti dauzkagu poltsikoan, Jesusek esaten moduan, beste proiektu pare bat, baina ezin dizugu gehiegi aurreratu. Kanpora begira, gauza ezberdina da, hemen barruan egiten dena, konpoketak beti egin behar dira, batzutan sukaldea edo ez dakit lapikoak edo aldatu behar dira, baina ez, pentsatu behar dugu, hori Irunera begira zer egin dezakegun. Proiektori guztiak aurrera eraman ahal izatea espero dugu hemendik, eta oraindik Gabonetara begira duzuen lan guztietan zorte eta animo guztiak eman nahi dizkizuegu, beraz mila esker hartzeagatik, eta hori, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bai.